denok, asteazkenon eta ongi etorri txorienera. Esan dako, asteazkena bada, badakizue, betiko errezetak izaten ditugula, antzinako liburuetatik hartutakoak, eta, bueno, egia da, horrek oso antzinako ez du ematen, baina da, kanpokoa, egin zuten, nola da, berritu. Honek ematen dau, honek, saltza dituzten ontxe kuadernuak, agendak eta, portadak, igual ez dago esaten, sukaldaritza liburu badala, baina bada, bueno, klasiko handi bat, gero ingo berie berba, la cocina vasca, eta zigorrek hortik atara du errezeta, ez da? Bai, eta ingo duna da, Txalmin gaina Tolosako erara. Hor, egia da, gaina Beitxea doka liburu honek, dana dauzkala izen guztiak erderaz eta gero euskeraz. Euskeraz, batzu daude, ulertzeko ere, nahiko zai, euskerak erderaz agertzen direla. Baina, bueno, bestela ingo duna, hori, Txalmin gain bat, errego zingo dugu, nik etxean ezberdin nitzen dut, eta gero, bueno, irinetik, arrotzatik pasatu, frijitu, eta guarnizio batekin, patatakin, da pipermorro batzuekin, zerbitzatuko du. Hori lehen errezeta luze bezala. Motza, piteli Murtzia aldera erojongo gara, ez? Ja, Tolosatik Murtziara. Beraz, nik han ekarri dut errezeta bat makaibakin, rinran deitzen dana, izen bitxia. Bakizu hor, ETB-en, dago, rarra lehoia. Bai, da, rinranen lehen kursua, eta dago, rarra lehoia, marrazki bizidunak, aur txikia dauzkazuen honak, badakizuen hor dan, rarra lehoia. Bueno, azibiko naz apuntatzen horrek rarra lehoia da holako gauzak, zenik ondiokan, marrazki bizidunen ingurun ez dakit ezebez, geratu nintzen zintxanekin da Doraemonekin, betizukin da ni horko belaunaldianaz. Beraz, bueno, gaur, rinrana, eta, mingaina, Tolosara erara zela nehingo zuzigor. Bueno, modua, erraza, betiko era estiloaren godu horrela. Lapiko batean olio txorrota jarriko dugu, eta bertan, kipula, azenarioa, porrua eta baratxuriak erregosten jarriko ditu. Jarraian, mingainari gatza eta piper beltza bota, eta lapikoan sartuko dugu. Tomate batzuk galdarrezatu, laukitxotan moztu, eta hau ere lapikora. Ardo txuriarekin busti, hau lurruntzen denean saldarekin estali, eta utzi mingaina eginda dagoen arte. Mingaina eginda dagoenean, zuritu, xerratan moztu, irinetik eta arrotzatik pasa, eta frijitu. Saltza birrindu, iragazi, eta mingaina zerbitzatu, patata frijitu batzuekin, saltzarekin eta piper morroe batzuekin lagunduta. Orduan, mingaina hemen daukagu, mingain luzea, lantaldeko batek etzekila zezan da, bueno, niko argi ikuste zer dan, eta mingain kontuetaz eta itxein du, bitxia, muskulo, bueno, egun baten esan gendun, behi baten mingaina egunean 75.000 aldiz mugitzen zala, belarra jaten ari zala. Zenbaki hor zegoen, eta imaginatzen dut, Pentsa usigorren azabat izango dan, hainbeste berba izen dagoen. Eta gitxia, eta nekatu iten dire baita. Orduan lehenengo, oliba olio txorrota da bat, eta jarriko dugunara kipula, porrua, eta zenarioak, hemen erregosten jarriko ditu, baratxuria atalpare batekin, eta mingaina oe gozortan etzango du. Osondo. Eta errezeta hau aipatu izan dugu Ignasi Dumenekena da, berak idatzi zauen La Cocina Vasca liburua, hemen txaukau agenda bat izango bazan moduan, holako estampo politx batekin, eta zigorrak esan dau bazan liburu bat, non zaukan lehenengo errezetia erderaz, eta gero euskeraz. Baina, bueno, Eluiar, Ignasi Dumeneko indala 150 urte jaiosan, aurten da urte hurrena, baina, bueno, Eluiar etzan oindala inbeste urte jaixo, da berak etzaukon hor sinonimuak eta itzulpenak ikusteko gaitasunik, eta mentxa euskaba, tradukzio batzuk, salsa errabanos ala ungaresa, goxarli kutsua ungetar erara. Noski baiet. Salsa de anchoas Cristina, bokarten Cristina kutxut. Kutxut? Bai, zergatik ez. Baina, kutsua bada horre, bueno. Bai, baina badauzka holako traduzioa, bueno. Nik azen izan irakurtzen hasian da esaten, baina ulertezina esaten, nundi doa eta eskerra, bueno, erdera zegoela, baina bestela, liburu pasare izango balibu bete, dana euskaraz, ziurrenek erdiak esan ditona. Eta egia da garai hartatik gaur eguneko euskarara aldatu indala, egia gaur egun euskara batua daukagula eta hori, baina nik ez dakit zeiturri hartuko zituena batatzeko. Ez dakit, igual lagundu insotzen da, igual euskara batetik insotzen da. Telefonoa bazegoen orduan da, telefonoz haitxu berak ulertuko zuena, idatziko zuen bestaldean, da berak ulertu zuena euskaroz, ez da. Listo. Eta, bueno, bintzat, errezeta honen izena ondo jarri zauen, Txalmin gaina
Tolosar erara. Bai. Hori bai, ulertzen dagula. Eta hori ba, 150 urte dela jaixo zan, eta bere izan zen gastronomo oso garrantzitsua estatu mailan. Idatzi zituen pila bat liburu egon zen sukaldaritza ikastaroak eta emoten, profesionalak eta formazioan lan asko inzauen, eta gainera zeukan nazioarteko esperientzia, ez? Zegin zauen lan, Europako hotel, jatetxe, eta, hiri garrantzitsu haundixetan, orduan zeukan, ikuspuntu hori, ikuspuntu internazional hori, eta emosatzen ikuspegi hori bere errezeta liburuei. Beraz... Behai, erazti zuen beste bat, Euskal sukaldaritza moduan, Kataluniar sukaldaritza inguruan, eta nik etxean, aitan liburutegian, 3-4 gutxienez Euskal beriak. Orduan, bai. Eta, hau ikusten da, hau liburu zarra zegoen, kanpoko apurtuta zeuzkan kanpoko portada esan ezagun, eta hau dago kanpotik berrituta, baina uste dela 51koa liburu hau. Berrituta zuekin jakoa. Ez, liburutegiak. Horako pila bat dauzkagu, etxean dauzkagu pila bat, eta berritu bat dira denak, kanpotik egongo ziren, Kristo eginda. Baina gero, bestela, garaiko argazki, La Cocina Vasca Laura bat, eta hau izango zen, da, tipiko, ez? Bi gizon jaten da emakumia hor zerbitzen. Zabil, kasolatxo bat jaten dabiz. Oixa, erra, pitxarra, holako pitxarrak etxean pila dauzkagu. Aterkina, garrantzitsua Euskal Herriko kulturan. Hori da. Aterkina hor dauz piper txorizero batzu bebai, berakatzak, holan eskegi, kupela bat, sagarduana, da. Errepresentazio gisa hor baserri bat sakonien, da, bada, ez? Eta Euskal jantziak. Hori da. Txapelakin. Gaur egun, nun ote daude txapelak. Hori da. Nik uste dut, 60 urte baino gutxia duken pertsonek, bakarrik Santa Mazetan igual jantziko itxustela, edo lako jaixetan, ez? Ja, jentiak... Gure inguruan ere, baita aitxona direna batzuk eta biserakin ikusten ditu. Biserakin? Komodo dudala. Hoi bai, modernitatea. Neguan bai txapela, baina bestela udaran bisera nahi dutela, txapela bero emoten dila. Nere Aitzitia Jesus, hori bilizan, 84 hil zan oindala 4 urte, eta egunero bere txapelaken. Nik gure nire Aitzitia txapel barik enan, ohera juten zanean. Ohera juten zanean. Bestela eskenun, txapelak gabe eskenun. Nik beti izaten nire Aitxona txapelakin, eta nire mama Espainia gorrixekin. Beti. Hora, nik uste dut, hogera holan joaten dala be, da holan altzatzen dala, da bestia txapelakin joaten zen. Egixe da, errepresentatzen dagoela asko gure euskal kultura eta hor biltze ditxula, bai gure errezetak, bai gure, oitxura gastronomikoak, ez? Azkenean, Ignasi Dumeneken helburua bazan, nolabait errepresentatzeko gastronomia kultur ondare gisa, beretako gastronomia zan zehose garrantzitsua ezin, bakarrik errezetak eta jendeak etxien errepikatzia edo, zan, hori nahi zaulako transmititu, ez? Eta orduan, euskal liburua danez, gure lurrai eta gure itxasuai eitzen dotza garrantzisa emon, bertan biltzen dielako, gure errezeten hor indarra. Oinarria, eta dana. Hori da. Eta bai, basan zehose profesionalentzako, baina, etxeko esparruan bebai erabiltzen zan liburua. Oso ondo. Jarri ditut, oinarrian hemen ikusi duzue, porrua eta zenaria garrantzitsua erriti moztu, eta behin oinarri bat daukatenean, ilargi errita moztu ditugu, eta hemen gatza eta piper beltza botako dugu mingainari, eta ingo duguna, hemen erregosten eukingo du, tomateak eta presti izan arte. Nik etxean normalian, bai jendu igual, buelta batzutan egin izan du baita korritu egiten du mingaina, kanpotik, eta gero busti eta saldaetan, baina garrantzitsua da, gero saldarekin bustiko dugula, ardoarekin da bustiko du, saldarekin busti, eta eukingo dugu, ordu terdi ero gutxi gora era, lapiko azkarrean, berreta bat minutu, egiten. Eta berak esan bezala, tapa jarriko diogu, eta jungo garena da, galdarrezatuta euskagun tomate hauek, laukitxotan mosten hau egin ditut, urberota irekitxean sartu, zuritu, eta listo. Asiak eta tiena erabiliko du, eta laukitxotan mostuta jungoa. Oso ondo. Pikain, mingaina egisa da gure kulturan edo gure sukaldaritzan ez ezik, asko itzen dela Mexikon adibidez olako takotan, txal mingain takoak, eta Turkian bebai errezeta bat omen da txal mingainaekin. Baina, guk, zela ez, saltzan, eta, arrautzetik eta pasata irinetik niri pia gustatzen gat, egositxa dauenik, eta,
patata frijitxu batzukin, eta edo saltzan, ez? Nire etxean holan pila bat itxen da. Eta gaur egun, saltza dituzte, holan, egositxakuak ez, holan egosi barik, zuk egoste dituzunak, eta saltza dituzte bebaia egositxatosenak, holan, xerratan moztuta, da zu bakarrik enbiozula, irinetik eta rautzetik pasa, era kozinatu. Beraz, gaur egun ez dago aitzakirik. Gehiengoa nik uste ja egosita erosten da, hola, nahiz eta xerratan moztu gabe, baina egosita, nik ez da, ja egosi lauk egosten dugu etxean, mingaina. Bai, nik behintzat, bakarrik eroste dut mingaina, holan, Mexikoko takoak edo inbitxu danian, zu motelian kosinatzeko gaiunetan, nun saltze ditudan, piperrekin, tomatiekin, saltza ezberdinekin, aragia desegin itxen da, egia da, dala oso aragi zaporetsua eta mami pila daukana, orduan pila gustatzen jat, baina bestela, itxen bai itxut holan xerratan, egositxakua. Hori bai, egositxakua arate gixan. Ze behin erosin itxu, nolan supermerkatuan saltze dituzte olako erretilu batzuk, olako bandejatxo batzuk, ja mingaina etorten dana egositxa eta holan satitan. Xerratan moztuta, bai. Ja, itxeko zuk etxean. Eta lehorre gisa pentsau jaten edo ez dakit. Bai? Bai, baina, arakinai, zure konfiantazko arakinai, behin enkargauta, hori bikaun dau. Eta gehiago esango dizut, gaur egun arategi batzuetan, ja, dagoeneko dau, arrautz estatuta, eta saltzen dizkizu. Nik, arrautz estatu egiten dut, batzutan, ja da gure etxean 2 puntu zera. Azkarraldea egiten badut, egosi egiten dut, gero barazki horiek eta horre egosi duan tokian hori birrindu, saltza moduan hori, xerra da moztu, sartu bertan, eta listo, arrautz estatu gabe, ez modu harinera egin da, baina bestela, 2.0 niretzako da arrautz estatuta. Hori bai, arrautz estatuta normalean gutxiago iristen da beti saltzara. Ze, einala, frigitzen noan einean, 2-3 pusketa gutxientik beti jaten ditut. Gero, emaztiak beste bat jaten du, eta azkenian, saltzan ez da saltzen ezer. Saltza. Gauxe, saltza bakarrik. Gero, gixaken. Gozo askoa hori bai, Bueno, nutrizionalki oso aragi interesgarrixa da. B vitamina multzotan, pila baditxu, B12 bereziki bereizten da, hori veganoek eta inbeste faltan daukiena, behar da biena, hori da, eta proteina bebai da balio biologiko handikoa, ditxu amino esentzial danak. Aminoazido esentzial danak. Beraz, nutrizionalki interesgarrixa, eta egisa da garai baten asko jaten zana, eta nik uste dut gaur egun, etxe gutxitan igual jaten dala, edo geroz eta gutxiautan behintzat. Belaunaldi gaztiek, ez da behin beste itzen, oi asko papar asko plantxan, txalmingain gixatua, gutxik. Gure etxean hilean behin gutxiendik jaten du. Gustatzen dan zerbait bada, eta egia da, presioan igo da mingaina, eta lehen bezan inmerki. Baina, gure etxean gustatzen da, umeak oso ondo jaten du, txikitatik jan izan duten zerbait da, orduan, naturaltzat hartzen da zerbait. Tomatea, laukitxotan, bestela tomate pirrindua o tomate saltza bat ere, erabili halko genuke. Hemen, botako ditugu espeziak. Kasu hontan, darama, hiltzeak, 2 hiltze, botako izkiago, gero, ereinotz osto bat, norbaitek ereinotza behar badu, etxean dauzkat, oin bota ditute ereinotzak, 30.000 milioi osto lehortzeko. Dakau? Bota ditutan ereinotzak etxean, eta ez dakit, eske pilo dugu. Gainera, zigorri txorien ikusten baduzue, bakizue, ereinotzak ez dola grasixa haundirik etxenik, ereinotza erabiltzen dut, dilistetarako, da gixatuentzako, baina zigorrek antza ez. Eta gutxia, eta oin, gaina, gorrotu ze, gu, ereinotza da, eukaliptuen modu, ez, baina da, bera bakarrik azten da, hartu, eta gero beste bat ateratzen da, eta guk genukan, tokia sagarrondotara eta juteko, eta ja pasua, baina lau, ez da, 2-3 metro karratu, dana erramua. Dana ereinotzak kristonen borrako lakuak, hartu eta amak esan zian legone, horre dana kanpora, 3 utzi ditut, 3 enbor, bestana moztu, eta egurretako, baina zenbat osto dauzkan horre, gaina pixatu itxen du, eta ekarri banatzeko gona. Eingo zozketa bat txorieneko zare sozialetan. Zein jende du, eta aina, San Blasetarakoan sartzeko roskillak eta hortako ere balio izue. Bueno, espeziak, tomatea hemen utziko dana pixkat erregosten, eta gero honi botako dugu ardo txuria, eta baratxauria talak ere ingo itxuguna da, hola, hartu. Gero birrinduta jongo danez, hartu, eta bertan busketak, mozta, utziko itxu. 2 utziko itxut, gero frigitzeko honek mingain pusketak. Hemen, erregosten. Txal mingainetik, gure mingainera pasako gara. Ze gure mingainak bai, bere kontua dauzka.
ez? Bota. Bada gihar malguenetariko bat. Bai. Holan, flexiblia da, hori, mugitzen, badakigu, ez? Gero, gainera, gure osasunan arabera, asko aldatzen da, bai testura, bai koloria eta bai forma. Hori esaten da, batzu, mingaina txuri-txuri daukazu Bai. gaixo hori zauz. Hori da. Hori tipikoa, eta gainera, eske, hauan osasunai, beti arreta prestatzen dautzagunean, beti pentsatzen dugu da hortzen kontua, edo aginen kontua. Eta mingaina, beti alde batera guzten dugu, baina eske mingainan osasun, mingaina dauzka, aparte, funtzio pila bat, baina osasun datako bai oso garrantzitsua da. Mingaina osasuntxu egotia. Horregatik nik ez dakit erabiltze dituzuen zuek, baina bada usolako raskadore batzuk mingainan dako, da garbitzeko. Bueno, gaur egun saltzen dituzten, hortzetako eskuilak, batzuk bestaldian daukate, gomantzeko bat, silikonantzeko bat, eta hori gomendatzen dute, mingaina garbitzeko ere izaten dela. Batzuk esaten dago ez, azkenean, zuk gauian, hor sortze dituzun listu danak eta horrek, ez dala, lehengo gauza, inbiko zinuna, altzatzen zarenean, aginak garbitzu baino lehen, eta edose edan baino lehen, izan biko dela, mingaina garbitzea. Mingaina ondo garbitzea. Hori izan biko zala, lehentasun haundixena. Eta, mi abebai, muskulo bat danez, nekatu itxen da antza. Zuketan itxen dugun, berba danakin, ez dakit, nekatzen gabizen mingaina, edo gabizen muskulatzen eta indartxu eitzen. Hori dena bezala entrenatu egiten da. Hori da. Bertsolariak Euskadiko txapelketan, bertso txapelketan noten dinean, deskantzo eskatzutela, entrenamentu daukate. Agujetak dauzkat mingainean. Egia da, agujetak ez dila izaten. Baina, baduzela, asko lantzen dabien pertsonek, ez bai, asko hitz egiten duzulako, edo bruxismoa daukazulako. Bruxismoa da, holan asko apretatzen dituzulako, da mingaina bai tentsioan jartzen duzu, eta berez, bai, mingaina dauka nekatzeko gaitasuna. Nik, esperientziaz, 34 urte ostian, ez dugu nabaritu inoiz. Ez du nabaritu, ez totalan agujetarik auki mingainen zuk. Nidakidala ez. Nidakidala ez, baina euskalo, agian bai. Patri, hemen gero guardizio moden patata frejitu batzuk eraman goitu, laukitxotan egin da. Orduan hauek jarriko ditu martxan, eta gero eskinatean gorreko ditu, eta listo, bale? Oso ondo. Eta gero, mingaina gisa da, funtseskoa dela, eta funtzio desberdinak dituela, ez? Adibidez, degluziorako edo guk zehose, murtxikatu eta gero tragatzen dugunerako, mingaina ezinbestekoa da. Azkenean horrek laguntza dozku, atzera botatzen eta bultzatzen. Bai, hortxe ditugu dastamen papilak. Bai. Gazia, gozoa, garratza, dan identifikatzeko, hortxe dauz jarritxa, eta berez, mingaina barik, ezingo ginen horrek gauzak jakin. Eta gero, badauz, letra batzuk bai pronuntziatzeko, biharrezkoa da. Mingaina bai ero bai. Bai da, bai. Zu, ez da kontratzen, noizian behin, igual, pentsatzen duzu gauza konkretu baten, bai. Eta naiz eta pentsatzen egon da ez berbaitzen, mingaina mugitzen batzu. Hoizela. R letrakin pila bat, zuk pentsau, eta ezin berba. Braba razio bat, mesedez, da, mingaina mugitzen duzu? Makarroiak, karrierak eta ja pentsatzen... Pentsatzen da, agua mugitzen duzu, azkenean mingaina biharrezkoa da letra batzutan. Letra horrek edo mingaina geixen mugitzen den letra batzutan, die R, T eta L letra. Eta horretarako bai, praktika. Probatzen, nola baina, egia da, hori zin da, GoPro eta goan sartu eta horiek esaten ditugunean ze mugimendu egiten duen mingaina. Igual ez hori izango oso irudi atsegina gure ikusentzuleentzako. Baina, profesional izan da, esaten rigore zientifikoa jarrita honi, ondo gozan, ikustea. Bai. Bueno, biharrezkoa mingaina azkenean. Bai, eta netarako. Eta, nola zan hau, zapore berria umamia, ez? Umamia sartu dute, ez? Onartzen dugu umamia existitzen dela. Naiz eta batzuk ez jakin zer dan umamia sartzen dugu, hor, gazia, gozoa eta bien. Hori, bakitzu da duzela gazia, gozoa, garratza eta mingotxa, eta ontxe bosgarren zaporea, umami zaporea dela. Eta zuk esango zuzedan, zehose oso kontzentratu. Adibidez, umami zaporea esaten da dauela soja saltxan, urdai azpikoan, eta olako zaporeetan oso zaporetsuak dienak. Nik esango nagoen, umami zapore gehixenak gaziak diela. Urdai azpikoa gazia da, soja saltxa gazia da. Da orduan, bauka intentsitate puntu hori, esaten da agua betetzen dotzun. Ja. Gaurko errezeta umamia da? Ez da, jardo txuria botatzen badiot igual,
Bota baina dana lurruntzeko, mesedez, lasai. Ume eta ordunentzako aproposa izan dadila, Honek gero gainera, gero hor, esan dagoa, ordu terdia ongo da gutxienez egosten, orduan, lasai, oin tapak enduko diot, nahiz eta tapa espadio kentzen behar, lurrunduko zan, tantak batzu barriro bertara joko ziren, baina lasai. Eta utziko duguna da, ardo txuria lurruntzen, eta hemen dauka salda bat. Salda, barrura. Salda honekin, estali ingo dugu, tapa jarri, eta gutxi gora era ordu terdi. Nola jakiten da ninda dagoen? Olako, izango duzu honek punto itxeko, olako horraz bat, olako protxeta luze bat hartu, sartu, eta biguna baldin badago, listo, hau ez da bizkotxoa moduan ea garbi ateratzen da, ez. Hau, biguna egon behar da, listo, eta badakizue, nahi eta nahi ez, beti mingaina zuritu behar da, beroa dagoenean, bestela, kosta egiten da. Zuritu alda, bai, baina kostatzen da pilo bat. Ordea, berua dagoenean, utzi epeltzen, ez erreskuak, eta orduan oso errez zuritzen da. Eta gero, boixe, esan dagoa, jarraituko dugu, arrautzestatzen, saltza birrintzen, eta gainerakoak. Baina, oraingoz, utziko dugu ardo txuria lurrutzen, saldarekin busti, eta gero etorriko, Oso ondo. Hemen eskuak erregabe, utzi pixat epeltzen, eta mingaina zerrez zuritzen dan. Induguna da, saltza birrindu, iragazi, eta mendako bestela salatatarako gendun, baina hori, ordu terdi egon da gutxi gora era, eta mingaina dau, puntuan. Batzuei gustatzen zaie egoziago, nahi izan ezkero, prestatu nahi duzu moduan. Eta gure etxean azken aldian egiten duan hau, askotan da, hau erakutsi zidaten moduen Gipuzkoako harakinak, xerra fin eta moztu eta plantxan hemen egin da. Zoragarria da. Bale, mingaina listo, eta hau xerra eta moztuko dut oin, eta irinetik arrautza eta frigitu. Oso ondo. Zigor, heldu da garaia, aurten gutxi falta da, EITB maratoia ospatzeko. Eta aurtengo lelua da bizi, bedi, bizi poza. Da aurtengo EITBko maratoiko kanpainea, eta da ondo bizitako bizialdi baten alde eitxera, ez? Ez geixau bizitzera, denbora geixau, baizik eta bizitzen dozun dana be, kalidade onako, ez? Bai, sartzaro ona aukitzia, eta berez maratoian aurten bilduko dan dirua joango da osasun fisikoa eta mentaleko ikerkuntzarako, eta azkenen kontzientzia be bai bultzatzeko guk gure burua be zaintzia. Bizitza kalidade da sartzaro on bat aukitzeko. Beraz, egin kasu leloai, ekarri zuen ekarpenak, eta bizi bedi, bizi posa. Bai, azkenean esaten da, legunean bat atera zen itziten horre inguruan da, gaur egun jubilatzen garenetik, oraindik beste 20-30 urte bizi alda, neko ondo. Gero, nik uste dut azpimarratu bidala bizitza kalidadeana, ez? Asko esaten da... Egun urtera arte bizi zelan, ez? Nire mamak euskal 52 urte, baina zela dau, ez? Edo zelan bizi izan ditu bazkenengo 15 urteak. Hori, eltzia bai, noski bai, ez? Baina ondo eltzia. Eta osasuntxu, beraz, nik uste dut dala arrazoi politxa, eta hilabete honetan, ekarriko dugu gogora. Beraz, hori izango da gure hilabete honetako gaia. Bai. Eta gure gongo da gero, tokatzen danean urteroko legez telefono hartzen da zuen ekarpenak eta jasotzen, eta zuek urteroko legez telefonaren bestaldean, zuen ekarpen txikia hundiero aldu zuena, baina horre gote zaite urtero, eta guk hori benetan eskartzen dizuegu. Eta nik uste dut biziposak bebai itxen dagoela, ondo jatiak eta ondo elikatziak. Eta kasunetan, txorien ikustiak eta hemengo errezetak etxean praktikatziak gaurko mingaina Tolosa edara bezala. Huri da. Baina Tolosan, txal mingaina Tolosa edaran aparte, bakitzu ze ikendan asko?
Tolosan, Bueno, artista batzu dira Tolosako. Mozorratu, Ferixakein, ondo jan, ondo bizi, hori bai. Baina nik enakien funambulismoakin daukan erlazioa. Erreka gainean iken dabe, horre, nik ikusi izan dodaz. Ikusi izan dozu? Bai. Nik enak isen, eta egia da, funambulismoa bakitzu, soka baldotzen dela, tentsioan, eta hor kontzentrazioa mantenduz, joan inbidala zeharkatzen. Eta horrek behar dau, abilezia, ausardia, eta gaitasuna handixa. Eta Tolosan igeri egiten jakitea. Hori bai. Ze jausten zara, lekuen errekan dan, traineruak, batelak eta entrenatzen duten tokiran, errekan erortzen zat, orduan igeri egiten jakitea ere garrantzitsua da. Bai, ez da, komeni da. Eta hor, ferixa bat intzan, edo, festival bat, Waterlin izeneko ekitaldia, Tolosan 3 urtetan indala, 2014-tik 2016 arte, 75 parte hartzaileekin, eta hori izan die 5.000 pertsona inguru, holan hurbildu dienak, hori ikustera. Berez, omen da, egisa da, ikusteko ikusgarri xadala, ez? Norbait hor, arriskuan, hor limitean, baina, hor, gaur egun egia da funambulistak eta juten direna, gero, segun ze alturatan debiltzen dira hauek ez, uretan erortzen zelako. Baina duela hilabete batzuk, hor Durangaldean, Leunganetik Mugarraraino bota zuten soka bat, han badaude 200-300 metroko altura, erortzen basa hortik ura egoten bada ere, ziurren izugandik, eta hauek juten dira arnez batekin, eta gero soka batekin lotuta. Hau da, momentua den, erortzen badira, zintzilik geratzen dira. Baina bakarrik, claro, horrek egiten duen penduloarekin eta engainean, azpian ze konzentratu eta jumerden, nire miresmen guztia... Horrek, beldurra ematen dau bakarrik ikustiak, beldurra ematen dau. Eta hor, emakume bat egon zan, Remigia Etxarren bezala ezaguna, Mademoiselle Agostini, hori izan bere izen artistikoa, eta Iruñakoa izan zen. Bera ibil izan lanian, edo, 1882tik, hor San Ferminetan egin zauen 60 plazan, balkoietatik soka bat jarri, aldetik alde, eta hor zeharkatzen. Urrengo urtean, egin zaben berdina Arga errekan, Arga ibaian, baina izaben begixak bendauta. Osa, ikusi barik. Gainera hori doainik egin zauen, jendia hurbildu zen, eta Uruñako udaletxiak emosotzan 500 peseta trukian, jendia entretenitziagatik. Garai hartan 500 peseta, la ostra, ni 500 peseta gazparrandi, botaten nabe nik hastian izeniak. Pentsau? Horregatik. Eta, bera, lanian ibizan, 82tik, 82 arte, 10 urtetan, baina hor, istripu bat auki zauen ondarrun, 15 metroko altueran, eta bere bizitzakin bat etzauen egin, baina, alatabe, istripu potentia izan zen, eta, horrezkero, hasi zan loterixa da holan saltzen, eta esaten zauen, pobre hiltzala. Bere fama handixa izan zela bere bizitzan zier, baina gero ja... Zer egiten dau pipi, nik ez dut ekutu ezer? Honek, alarma jarri utzazuta. Ai, ama. Alarma jarri utzazuta. Katxarra hau, garai batian holan zan. Asko minimoa, eta gero erdibidean horri biltzen zinen, behitzen, zua zein dar zeukan gora eta bera. Modernitateak zegoa. Katxarra hauekin ez dago aklaratzi. Modernitateak. Lehen, funambulismoa, ontxe slackline. Holan ditzen diote, eta zenbat ikusten dira. Juten bazarete inoiz, landa urtegian da ona, ansoaizpila daude, eta zelaia. Eta, ez daude alturan, baina txikian da hor, eta badaude batzuk egiten dituztela, baina txiribuelta gorren gainean, eta ikusgarria da. Hori, eskalatzaia asko eta ibiltzen di hor slacklinean. Eta badauka funambulismoakin zerikusixa, baina desberdintasunak bebai dauz. Ze funambulismoak itzen dauena da, alturan jolastu, 10-15, 200 metrotan, eta slacklinea berriz, altuera ez da asko irabazten, gero, kordera ez da hain tentsu, malgu haua dau, eta hor jendeak itxe ditu, saltuak, eta oreka mantendu. Eta politxa omen da ikusteko, kontzentrazioa, bebai, zure
bueno, zure gerrixa, korea da hori indartze itxu, abdominalak eta... Korea, zer da? Korea. Korea, zer Korea da? da, bueno, abdominalen... inguru hori, bale. Gerri buelta. Gerri buelta, hori da. Eta ne lagun batek, baukalako soka bat, eta hor, usategiko parkian algortan, hori biltzen dira, bai? Han ibiltzen dira, da, justo, lehenko gunean idatzi zauen WhatsAppeko taldean. Aizue, hor egongo naz kordelakin, norbait animatzen bada? Korea lantzera, etorri nahi dugu. Korea lantzera. Eta normalian nire kuadrian behintzat eskalatzaia joaten dira. Ez dakit zer ikusi daukan, edo gero lagunduko zen bebai, bueno, a ver, oreka behar da eskalatzeko. Orduan, oreka lantzen dan hortan, baina, bueno, egia eta holan, berez holan sortu zan, sortu zan Kalifornian, bueno, kirol hau edo modalitate berri hau, han sortu zen Kalifornian eskalatzaile talde batekin. Ze, joaten ziren Yosemitera eskalatzera, eta hor, aparkamenduan, zauzen, kotxien artean, entretenitzeko bitartean, hori biltzen ziren, jolazien da... jarri, eta... Soka zeukatenez? Sok, hori da. Sokakin da holan. Bueno, guk, Patri, ingo duna da, bitu. Hemen, arrautzestatzen nahi naiz, gero papel gainatera, saltza sartu, 10 minutuko irekin aldi bat ingo dio zapore guztiak hemen ustartzeko, aurkeziko du, hemen dago, eta gero etorriko da dastatzera. Piper morroa batzuk ere, berak esaten lagun magarri moduan patata batzuk, ero piper morroa erre batzuk. Piper morroak erreta genuzkan, horrek azkenean sartuko ditu, inda daudenez, eta gointxatoz. Lantaldeko batek esan dago moduan, bertara buruz bera botatzeko gogoa ematen dugu. Hau da, lizunkeria. Hemen, badago, Bizkaiko jatetxe famatu bat, igandetan, pintxo bakarrik igandetan jartzen ditu. Eta mingaina saltzan, han beraien barran beti goten da. Zegoxa. Bai. Eta jente pilo batek eskatzen du, Gauza bat, garai batean zango, mingaina! Pipermorroa nahi nituen arrapau, eta ez ditut arrapatu, hortik daude pipermorroa. Usain duit, gerartuko itxuko bestela. Tranquilo. Tak. Bueno, lagunok. Inasi, hemen dauzkazu, zure txal mingaina Tolosar erara. A ver, hemen txajarri bizan. A ver. Oso, no? Zeus faina. Ja, ba. Eta ni mingaina asko gustatzen zaidan aragioa da, eta bueno, lehen Patrik esan duena osasuntxua da, gainera, eta gehiago hitz egiten laguntzen du. Bai, ez? Orduan txarto, ez gagu komeni. Ma gainau, gure jefak hau jaten da benean. Akabo? Zego iso. Gara da, horrek ez, betiko sapore horrek, honek ematen dago, mama batek kolan gixatua, zego iso. Gaur lantaldeko batek aurreneko aldiz hau probatuko du, orain? Bai. Norek? Ointxe kutsiko zu. Ez, ointxe, berak, zure konplize dana inbertan. Bai, aurreneko aldiak gaur dastatuko du, baina nik dastatuko dut baita lehen aldia, rarra lehoiaren lehen guzua. Rin-ran. Rin-ran. Izena bitxia, Murtziako errezeta horentzako, baina egia da, euren errezetategien euskara olako izen bereziak. Papara jotea, mitxiroiak, gero badau bat, kabiar veganoa. Bai, hori Alberginekin. Alberginekin, hemen txorien izan dugu. Eta, gaurkoan, errezeta tradizional honetan, Murtziako hortuko errezeta tradizional bat ekarri dut zuegu, hau da, rin-rana. Eta, errezeta holaxe ingo dugu. Bakailaua urotzetan utziko. Gero lehortu, sartaginean kozina usubizian 2-3 minutu, eta gero pipertxeroa gehitu eta 5 minutu gehiago erregozi. Tipula txikitu, sartaginera bota, 1 minutu pare baten, eta limoi birrindura da olio txorrota bat bota, da ogixakin zerbitzatuko. Berez, esaten da bezala, ti-tau. Eta guk, aurreratu dugu, hemen utzi dugu bakailaua, habia dugu gazi barik eta eze barik, baina, uretan joan bida apurtxo bat, urotzetan, orduan, ontsa ingotena da, iragazi, ondo lehortu, eta gero, buelta batzuk eman. Oso, no? Bai, eta hau gero olako, bustinezko kasulatxo baten zerbitzatuko da. Nik ere bustinezko kasula bat ekarri dut, eta froga bat egin nahi dut, ze bi teoria omen daude rin-ranan izena. Eta bat da,
kasuelan koiarak egiten duen zarata. Rinran horrek ez dauka rinranan soinua hondirik. Ez. Ez? Eta baina pentsatu dut horrek gaia, baina ba ez batarra egin dut, baina jaten zaudenean rinran entzutena. Ez dakit, bestatzu esate dute, aintzineko janari xumeari deitzeko modu bat ere basala hau rinrana, eta hau da ezaguna Zieza herrian, Murtzian, hor barrena aldean, eta hortik ulertzen da pixka dauzkan osagaietako bat dela makaiaua, ez? Makaiaua zein izaten zen, barne aldean eta jate zuten, arraia normalean, zein, gazituta eramaten zanez, hor asteak eta irauten zituen, eta urte guztien aukera izaten zuten jateko. Badaukate beraien jai bat, egun plater errazeta honek dauka rinran festa ere, urtean behin egiten dana, eta bertan, hori, tipikoa da, bakaiaua, Patrik gaur, hemen askartze aldero, pipertxorizero haragia ekarri du, baina bertan egiten dituzte, bertako inorak hartu, eta sartaian priskat egiten dituzte lehenengo holan gorritu, ezer oliogarik gabe eta gero, kendu hasiak eta txikitu, eta makaiauari gehitu. Gu gaur, pipertxorizero haragia daukagunez, errezaldera, horrela ingo du. Eta esate dute, hemen, bai daramana, gero kipula gero botatzen zaio, orduan badaukala olako, kipula ez da erabat kozinatzen, gordin ikutua kipularena, batzuk egiten diote, bakizu kipulari batzuk krunz hori ez gustatzen. Orduan zer egiten da, kipulazuk serrafinetan, ensaladanik etxean nini izan dut, ikasi dute kipula jaten, baina bestela urro txetan pasa, eta lehortu eta kruz hori kendu egiten diozu. Batzuk egiten diote hori uretatik pasa, eta gero hartu eta bota makaiauari, eta, limoia eramaten du, gaur egungo errezetan baten, limoia birrinduta ikusi izan dut, baina hori, pixkat hori ja moderno aldera izango zen. Nahi da nahi eskoa zer da rinranean? Ogia. Hori bai, ogi hon bat. Hori bustein bida ondo. Bai, ogi hon bat, gaina bertako ogia badira, baserriko ogiak azal gogorrekoak eta mami oso trinkoarekin, hemen ere nik entzun dauka, baina lehen astean behin ero bi aldiz erretzen zen ogia leku askotan, eta, ogi hori izaten zen, familia askoren gozea, elikatu dira ogiagatik. Ogi sopak, kafesniak egiten dienak, hori gozaria, eta zenbat errezeta daude, non ogia ardotan bustita ere jaten zen. Orduan, eguerdi goizean, kafesnean bustitako, esnetan bustitako ogi mamia, bezperakoa eta gero, ardoa zeukanak ogi hori sobratu zana hartu eta ardotan bustita, burua engainatuz beste zerbait jaten nahi zala, baina egun guztia ogia. Egia esan, ogiari esker, zenbat famili elikatu dira, ze ogia azkenean, zorionez gehienek eskura izaten zuten zerbait izaten zen, ez? Ogixagatik hemen gauz egor, eta Murtzien badakizu ze erabiltzen den bai pila bat, hemen txedauen osagai bat, limoia. Ja. Bertan limoia danai botatzen dut gaina txorrota bat, limoiana, beti. Eta badagorako broma tipiko bat, ez? Limoia, estatuan da Espainien limoia asko erabiltzen bozura. Zuetzara Murtzieko izango. Limoia erabiltziarren, Bai, pila bat erabiltzen dela, da janari danetan, otortu danetan. Lehen ogixe esan bezala, gaur egun limoia, gixa gozaltzeko be. Beraz, oso limoizalea dira. Hemen, izen hau berezia da, baina gero, ogitartekoei eta bai, ematen diete batzu izen batzuk berezia, hau, Katalunia nola da, bikinia. Sanguit mistua, betikua. Bikinia da hori, urai espiko gozia, gaztarekin, horri bikini deitzen ebe. Ni gustatzen zait asko Kadizeko erreberentzia. Erreberentzia? Hori da, bokai baten izena? Bokai baten izena, eta zergatia baki zein da. Soine zigot? Bai, esan. Lehengo, pipertxorizerua. Barrura, eta hau normalian ez da plater pikantia izaten. Baina, pikante apurtxo bat, gehitxuko zau, ze bakaia bokin da. Baina hori, apurtxo bat, holan. Apurtxo. Eskatzen dizuna. Zauka bokadillo horrek. Erreberentzia, ez da inu nola ingen duen hemen hau, hamburguesan lengunean hau, ondo erregozitako haragia da. Bere egizatea karne metxa. Bai. Hartu, haragi xatu, ogitarteko baten, ogi saltzarekin eta haragi hori, gero, tomate xerra pare bat, eta erreberentzia deitzen da, ze hau da beti jariokorrekoa. Hau da, koska egiten dio zuri, iskinetatik atara egiten da. Orduan, ez ikintzeko nola egitzen za. Erreberentzia egiten. Erreberentzia egiten, eta egia esan oso izen bitxia eta gaina esan nahi handikoa, ez? Baduka bere arrazoia, ez?
Gero dago Logroñon, senarremazteak. Horrek bai, antxoak eta bokeroiak. Eta bokero, bai, biak, gero oliotakoak eta hori, senarremaztea. Senaremaztea. Hori oso originala. Hemen Euskal Herrixen badau baten bat. Bauka bolan izen berezirik. Ogi txorixoa, txoripana, ez? Txoripana, bai. Ez dakit, bestela ez dakit daukau. Egia ez da, gaur egun juten zara jatetxetara holan, edo tabernak ogitartekoak eta euskatenak, eta handuran galdean, hanboto ogitartekoa. Untzilaitz ogitartekoa. Ez da izan, badana daukatea izena toki batekin, baina holan bat denerako, ez dakit dago. Nire lagun batek lortu zauen, unibertsitateko kide batek, gure unibertsitateko oinatiko fakultateko tabernak, jarri zauen behintzat, gui bili ginen hori ikasten lagurte, eta behintzat lagurte horretan, ager ogitarteko. Bere izenakin lortu zauen ogitarteko bat, beti berdina eskatzen zauen da kartan ez zauen, eta bazan olako ogitarteko bitxia patata frigitxuekin, eta horrezkero kartan ager ogitartekoa zauen. Eta bere omenez inzuta? Eta bere omenez, orduan, nik ez dagia urteak pasadia zego, zen egia 34 urte dauzkat, da unibertsitatetik ja alde inot oindala asko, eta ez dakit jarraituko dauen izaten, baina politxe izango zen, bultatzea eta behitu hau nire omenez jarri zuten. Bai. Hor, badau beste bat bitxea dana, Leonen odol sandwicha. Odol sandwicha? Bai. Odolostiakin. Ez da odolostiarekin, bai ebiltzen da, egiten dute pate antzeko bat odola eta hartu, eta gero barazki ezberdinekin, eta ero pate horrekin ogitartekoa, igurtzi ero egiten dute. Kontua da, izen bitxiak, ez bazara bertakoa, auskalo, nik usten duzu, eta, suposatzen dut, azpian jarriko dizutela zer dan. Baina nik geratu nahiz gehi gustatu zena erreberentzina. Erreberentziak... Erreberentzia politxa da. Hemen, bageneukan, Euskal Telebizan, behitu, inbarko, daiola oitartekoa bat zegoen, hemen egin ziduten guazemakekoek, daiola eta daiola be jateko, hoxe, erreberentziak inbar ziren, ero, olako... Nola da, batzutan, kontzertuetan, jentia estira juten olako plastikozko pontxo antzeko batekin hartuta botatekoa, olako zerbait behar zen daiola jateko, ze bestela, hoxe, daiola. Bai, hoxe. Eta guk hementxe gure rinran batenen jogula gainera, titau baten guk esango gara bezala, eta hori, ogixakin, nik limoi birrindura purtsu bat jarriko za gainetik, ze Murtziakoa izan da, Badau, beste bertzioa patata botatzen zaione, ez, Patri? Badau, rinran berzioa. Eta badau bat, bakaiau bari bai badana. Bai, patatana uste dut dela, bakaiau gabe, hor, aukera ezberdina batzu botatzen izkete gauzatzu betikoa. Erzeta tradizionalez zer da euskate? Beste, 3-4 moldaketa gutxienez, inguru ezberdinera, nun egiten duzun, ero bertako gustuen arabera. Hori bai, limoia eta oliba olio txorrota dat oran, fresh one. Berez, hau nik uste dut zigor, igual jango dugula, igual sardexoakin, bai, ez? Ogiakin? Bai. Patri, ni ogila naiz... Koiara bezala erabiltzekoa? Italian edukazio handikoa da, hartu eta platera garbitzea, eta ni hortan erdi italiarran ez. Da jatetxetan da platerak ondo garbituta bialtzitut beti. Ingo Miramonen oitxura bat bai, edukazio honekoa dela, ogixakin jatia, eta hementxe, rin-ran. Ale, ba. Hau, niretzako rin eta ran zuretzako. Agatabe. Bentsat aputxo bat gainen jarteko. Hau gaina arte bada, Guk ez dauka baimeste baina, herrialde arabiarretan da dana. Ez que horreko gixak lauak eta malguagoa di eta errexauak, ez que honekin... Honekin... Baina, argi hau, ikusten da, Murtziatik ikarri dugula hori hau. Hau da, Murtziako bertako hogi bat, handik ikarri. Eta, zuka daitza fusioa. Hau da, oso ona. Oso goxua dau, bai? Oso goxua dau, eta kontuz hori bilibizari bai, proba inbizuela, nik ez da probau, baina gatz puntuak, azkenean bakaiagoa bada gazixa, mea, karo, uretan sartzen badugu, ez da, hori bilibizari gatzakin eta jolazten, baina oso goxua geratzen da. Bai. Eta, bada originala, ez? Hori, Tipula, bakaiagoa, eta piper txorizerua. Murtziakoa baino, emoten da, geurie dela. Geurie. Lagunok, honekin gaurkoz bukatu ditugu errezeta kontuak. Bihar, ostegun hemen izango gara, eta zuek, bestaldean. Hori espero dugu. Hau, berantzau, botatu. Agur behar arte. Rin.